gaur asteartea da, irailaren 20 ongi etorri magazinera, hemen gaude bertze egun batez, eta gaurkoan gurean, aspaldiko partez, Patxi Urrutia egonen da, gure tertulianoa, gure analista politikoa, eta berarekin izanen dugu hizketa luzetxo bat egiteko aukera, egiteko errepasau bat, udan izan ditugun gertaera garrantzitsuenen inguruan, ikusteko zein den bere iritzia, beti iritzi kritiko bat izaten dela, eta horretan sartu baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1919ko irailaren 20an, Magallanes Sevillatik irten zen eta munduari lehen bira emango zien bidaia hasi zuen. 1829an, liberalek karlistak garaitu zituzten eta Lizarra bereganatzea lortu zuten. 1881an berriz, gasolinarekin zebilen lehen autoa irten zen Springfieldetik, Massachusetts, estatu batuera. 1908ko irailaren 20an Pablo Sarasate biolinista hil zen Biarritzen. Eta 2008an Simon Wiesenthal arkitektoa hil zen, Bigarren Mundu Gerrako kontzentrazio esparruetan egon zenean, apuntatu zituen izenekin 1.100 nazi baino gehiago eraman zituen auzitara. Pasa gaitezen egunkarien azalak ikustera. Diario de Notiziasen azalean lerroburuan, Foru Jaurlaritzak 9,9% igo du inflazioarengatik lortutako aurrekontua. Estatuari 638 milioi euro emango zaizkio. Gastu ez finanziarioen muga 459 milioitan hazi da, eta 5.116ko maximo historikora iritsi da. Gobernuak KPI-aren arabera egokitu ditu gizarte prestazioak. Argazkian, errege emerituak eta egungo erregeek elkarrekin eseri ziren hiletan. Lerroburuan Isabel Bigarrenaren hileta emerituaren presentziarekin eta beste estualdi bat Felipe VI-arentzat. Berri gehiagotan, osasun mentalak 2020an baino 15.000 konsulta gehiagori erantzun zien iaz. Hizkuntza eskolak 3.850 plaza eskaintzen ditue ikasturte honetarako. Navarra sumak ez du babesten parlamentuak Volkswageneko langilei ematen dien babesa. Eta udazken epeleta lehorra dator, 1961etik udarik beroenaren ondoren. Eta Diario de Navarran lerroburu nagusian. Foru Ogasunak aurre ikusten du 10% diru-sarreren gehiago izango dituela prezioak igotzen ari diren bitartean. Nafarroak 2.216 milioiko gastura iritsiko da 2023an, aurten baino 459 gehiago. Argazkian, Isabel Bigarrenaren hileta eta izenburuan hileta historikoa. Erresuma Batuak Isabel Bigarrena agurtu du zeremonia solemne batekin eta kontinente guztietako 2.000 gonbidatu eta estatuburu bertaratu dira. Azkenik, Iruñeak trafiko murrizketa gehiago ezarriko ditu Alde Zaharrean. Emisio gutxiko eremu bihurtuko ditu eta neurriak zehazteke daude oraindik. Gara egunkarian Gasteizko Legebiltzarrak akordioak zabaltzea bilatzen duen osoko bilkura bati ekingo dio. Talde gehienek ostegunean Gasteizko Legebiltzarraren egingo den politika orokorreko osoko bilkura baliatuko dute gai estrategikoi aurre egiteko, herrialdeko akordio handiak proposatzeko. Eta euskarari dagokionez, epaitegi batek B2 eskakizunaren baldintza baliogabetzen du udaltzaingoentzat. Argazkian, Carlos Hirugarrena ageri da eta izenburuan, etorkizun ziurgabea Erresuma Batuan. Eta erreportaian, C2, Andoainen gustuko ez den bide proiektua. Zalaparta astelenean hilaren 12an hasi zen Andoaingo udalak kontrako botorik gabe auzo plataforma batek aurkeztutako mozio bat onartu zuenean. Mozio horren bidez, C2 izeneko proiektu geldiarazteko eskatu zioten bizilagunek. Horren bidez, foru erakundeak N1 eta A15 errepideen arteko lotura hobetu nahi du. Berria egunkarian epaile batek ebatzi du udaltzainen lan-poltsan ez dela behar euskarazko B2. Gasteizko administrazio auzitegiak onartu egin du UGTek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako deialdiari jarri zion helegitea.
Jaurlaritzak adierazi du oso litekeena dela helegitea jartzea, epaia aztertu ondoren. Argazkian, Argainedako urtegia ere urez eskas eta izenburuan Euskal Herria idorpean. Aspaldiko lehorterik handienak ondorio nabarmenak izan ditu eskualde askotan. Nafarroan eta iparraldean alarma ezarri dute tokian hitzetan. Araban nekazaritzak pairatu du eskasia, eta Karrantzan Kantabriara jo dute hurbila. Antonio Aretxabala geologoaren hitzak, bardea edatu eginda iparraldera, eta hamarkada batzuen buruan Iruñan izanen dugu ate joka. Bertze berri batean, Geu elkartea, 30 urte Gasteiz euskalduntzen. Eta Gipuzkoako zahar-etxeetako lan hitzarmena inpugnatuko du elak. Bukatzeko Euskal Herria irratian, Nafarroak 5.215,9 milioiko gastu muga ezarri du 2023-rako. 9,4ko igoerarekin historiako zifrarik altuena da. Elmasaiz kontseilariak nabarmendu duenez. Datozen 20 egunetan aurrekontuen aurreproiektu bat izatea espero du Ogasun kontseilariak. Iruñeko hizkuntza eskolak, bertzalde, euskara, alemana, frantsesa, ingelesa eta italiera ikasteko 3.850 plaza eskainiko ditu. Azkenik, David Anaut, euskararen kontseiluko kidearen hitzak, atzera pauso bat da merezimenduen dekretua. Ikusi dezagun gaurko eta biharko eguraldia. Atzokoaren bide beretik dator eguna. Eguna hotzetik esnatuko da batez ere barnealdean, baina gerora eguzkiak giroa goxatzea lortuko du eta maksimoak 20-25 gradu artekoak izango dira. Zeruan berriz ia hodeirik ez dugu ikusiko, beraz, eguzkitsu dator eguna. Haizea goizean ahul eta aldakor, eta ondoren arratsalderako eta ipar edo ipar-ekialdetik finkatu eta sumatzeko moduan ibiliko da, batez ere Ebro ibarrean. Eta bihar azken egunetako joerari eutsiko dio aroak. Egun sentian barnealdeko zenbait bailaretan behe-lainoa sortu liteke, baina berehala desegin eta gainerako orduetan zerua ia garbi agertuko da. Goizean haizea ahul eta norabide finkorik gabe ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuko da eta tarteka bizi ibiliko da. Temperatura maksimoetan gora behera handirik gabeko jarraituko dugu, eta beroenak 20-25 gradu artekoak izango dira. Minimoak berriz, baxuak izango dira barnealdeko hainbat puntutan. Erran bezala, magazainean bueltan gaude, uda joan da, udan ez genuen izan gure tertulianoa, gure analista politikoa, Patxi Urrutia, baina gaurkoan etorri da, eta, berarekin eginen dugu, betiko hizketatxo hori egiten repaso bat, aktualitate politikoaren inguruan, gertatzen diren gauzen inguruan beti ere ikuspuntu kritiko batetik, eta, ikusiko dugu, saietuko gara, ez dakit, berriz oroitzen edo mai gainean jartzen udan egon diren gertakizun garrantzitsuetako batzuk. Erran bezala horretarako, Patxi Urrutia gurekin, atxaldeon Patxi, mil esker. Baita zuri ere. Pozi gainera. Eta gore bai, hemen izateagatik. Uda unten, nik uste orokorrean historia azken hamarkadetan batzuk erratute aidela azeleratzen, eta gero eta akontezimiento egitate garrantzitsuagoak gertatzen direla, ez? Izan dugun uda, historiako uda gogorrena, beroena, etorkizunera begira udazken honetan izaten aldugu ikaragarrizko krisia, dire gauza potoloak. Baina, horretan sartu baino lehen, Isabel Bigarrenaren heriotza. Segurazki simbolizatzen duela, ez? Garai baten, ere, itxiera, 20. mende luze baten itxiera eta etapa baten amaiera, ez? Nola ikusten duzu hau, Patxi? Lotsagarria horren inguruan egin den gauzak. Horrek ere hil behar zuen denek hil behar dugun bezala, eta hil da, baina sinetxia dena da zenolako itxurakeria egiten duten horren inguruan, badirudi hemen ez egin hor gandela, eta lapur miserable bat besterik ez da hemendik lekutu. Lapurrak, zerbait erretetxe utziak denak sorkuntza
hasiera berdintsua dute, eta gero lehenengo urtetan ere beraien aurreko pausoak beti zeten da dirua bilatzea, eta dirua pilatzen dute beste batzuk kentzen dietena. Claro, hori erten duzu, Andre Xarra hilda ez, hau da Argentinakoen kontra gerra egin zuena Malvinasetan, hau da Afrika guztian, Asiain parte handi batean, sakatu zituenak hango diruak, hango aberastasunak, hango jendeak izorratu, eta gero hortik daukan dirua, eta hortik daukatea inglesak ere, egin handi batean, beraiek daukaten, gaurko bizimodua eta gaurko aberastasuna. Kusionen batxi bertzen mapa bat, eta agertzen zen, Britainiar imperioak izan dituen non egon den, zen munduko herrialdetan egon den, eta agertzen ziren ez dakit, 5 edo 6 agertzen ziren non ez den egon, baina gainerako guztietan Imperio Britainiarra hor egon da. Hoi da, orain nolabait ere denek laudatzen ari garen edo guk onartzen dugun sistema bat, eta sistema horrek ez du onartzerik, etxeak ez du zer ikustekorik, desagertu beharko ziren denak hemendik, eta bertze bizimodu bat edo bertze antolaketa politiko bat bilatu beharko genuke. Zeren hau, ez da onartezina da, eta denak gizakio bagara, eta gizaki guztia berdintsua bagara, edo denek ere geren bihotxa bali badugu, eta geren beharrak eta geren, hainbertze gauz, hor defendatu beharko genituzke, baina gure sistemonek ez du balio behirezatu. Ni behin irakurri nuen Reverteren liburu bat, eta hor ikusten zen Kongo belgan, Belgikako erregeak, diamanteak hasten zituela, eta denak langileak bilatu, baina berak beri eman eta berak gordetu. Eta norbaiti hartatzen bat zioten diamanteren puske bat edo zerbait, egiten zioten besoa edo zangoa moztu. Hoi da guk beste herrialde horietara eraman dugun zibilizazioa, eta hoi da guk bere herri horietara eraman dugun aberastasuna edo gure miserie. Eta hortan, horiek dire gaurko gunean laudatzen direnak, eta hainbertze unibertsitate, hainbertze jende, hainbertze idatzi, hainbertze liburu, hainbertze gauz, eta oraindik segitzen dugu, orain dela egun uste bezala, orduen hartu egiten zituzten, orain ere hartu egiten dute eta altxatu egiten dituzte beraientzako. Horrengatik uste dut horrelako batean, salatu egin behar dela, eta horrelako astakeriak nolabait ere, bota behar ditugule gure ingurutik. Zuretako Patxi Isabel Bigarrenak zeren representante da? Zuretako zer ordezkatzen du, zeren simboloa? Mundu unten dagoen miseri guzien simboloa. Holako Andre bat, egun urteak arte hor bizitu izan dena, inork ez dakit zertarako bere semeak kusitu gure hor zenolako jarrera izan duen azkeneko denbora unten pedofilo miserable bat besterik ez behitzen, hori denak estaltzen dituenak erran dut. Trampa eta miserie, ez du, horrek erakusten du Isabel Bigarrena, zerengatik horrek ez du inolako ekarpenik egin, inorat ere, baizik eta gerra eta lapurreta bere eremuan zabaldu besterik. Gero aldiz, egurtzen da, tapatzen da fokua okupetan, ez? Etxetan sartzen den okupetan, baina palazioak, jauregiak okupatzen dituzen horietan. Tamalgarria da, gure gizarte honetan, hainbeste bitarteko izaki ikusteko zer pastu den, aztertzeko zer gertatzen ari den, hori denak ikusteko hainbeste bitarteko, eta astakeririk handienak onartu egiten ditugu. Hori izan genuen ere bertze argazki bat, Estatu Espainiarreko erregina zaharrak eta gazteak, hor beraien tarteko liskarrak, eta beraien miseriek hor zer nahi baden bezala, baina gu denak ordaintzen, horien bidaia, gu denak ordaintzen, hainbertze gauz, hainbertze astakeri ez. Zin daiteke gizarte bat antolatu, miseri baten gainean, eta hemen Europan, zibilizatua den Europa honetan, hori egiten ari gara. Baina aldi berean Patxi, jende handitz, ez dakit, triste zagon. Inglaterran, ez, Erresuma Batuan, egia da, atera dela, segurazki milaka pertsona, doluz, triste, beraien amatxi, handitzeko la bizitzen dute, beraien amatxi hildelako, ez? Erran autor, ere bada zerbait garrantzitsu aztertzeko jendartetik, ikuspuntu soziologiko batetik, ez? Nola, ez dakit, olako referenteak ere baduten bere pixua eta funtzionatzen duten. Bertze badaude hiltzen direnak eta askoz ere unek baino ekarpen gehiago egin duenak gizarteari, eta ez du inor jakiten, ez dute mundu guztiko telebistak horren inguruan ez dire sartzen.
kirol ekitaldi guztietan ez da minutu baten geldialdia izaten, isilaldia izaten. Ez da holako kanpainek eta propagandik egiten, hori dena kanpaina ikeragarri baten ondorioa. Hartu izan bazuten, parte eman eta 24 ordutan egin izan bazuten hori, baina, telebista guztiak egon dire egun guziz, bumba, eta azkenean badirudi, salsa hortan sartzen ez pasara, ez zarela zu oso normala. Madrilen 3 egun, lutozko 3 egun. Bueno, ikusi gainera Madrileko presidenteak 3 egun izan dituela dolu 3 egun, pues pesadazu zenolako balioa duten horko dolu egunak. Melillan intziren 45 gatik etzen dolu egun bat ere. Bai, karo, hori de pasten dena. Baina orduen kanpainik eragarri bat egin izen bazen, edabide guztien bitartez, erabat desberdina izango zen hor gertatutakoa eta horren ondorioak izango zuten azterketa. Persona guztiak ez gara berdinak, Patxi. Inondik ere, batzuk asko balio dute, balio teorian, eta beste batzuk batez baino azken finean, hemen podere gehiago duena, orduen eta okerrago da jendearen jarrera eta jendearen balioa gero eta badu zer ikusteko zuzena beste horrekin. Monarkiak desagertuko dire, Patxi? Bai, desagertzen ari dire, monigote horiek ez ditugu behar hor. Lehenengo gauza oso garesti direlako, eta bigarren gauza deusteko balio ez dutelako. Urrezko 4 kiloko korona, uste dut, eramaten zuela Isabel buru gainean. Baina, aipatzen zenuen Belgikako diamanterekin. Herrietan eta hirietan, beti beste gunetan eta balentriak egitea eta beti gustoko izaten zen eta da. Espantukeriek eta horrela ez, eta bat mozkozten zelei, hortik salto eginen dut, hau eginen dut, ez da izer 5 duro, hau eginen dutela, horrelako gauzak, badirudi hauek ere egiten dutela, ez da izen bat kiloko koroa, ez da izangoa, haiko dire prestatzen, urrengoa zein izango den, eta hemengo presidente hiltzaile eta mozkorra, eta gainera hemen parentesi txiki bat egiten dut, egu bera ateratzen, erranez, no me dejan hacer lo que quiero, ¿qué pasa? Yo no he matado a nadie. Berak ez duela inorri hil, denek badakigu berak hil zuela bere anaia. Txulo eta fanfarrona da, erranez, berak ez duela inorri hil. Erraten zuen edozen beste gauz, hortik atratzeko. Baina ez hortan sartu da. Hau, inkonstiente batzu dire, ez da egite gainera, alde batetik hil eta bertze aldetik berriz, neuzien eitzinean txuleatzen berak ez duela inorri, baina zer da hau, ez? Eta nik beti erraten dut, gaurko egunean ditugun bitartekoak aprobetxatuko bagenituzke, beste gizarte bat egingo genuke, eta hoi bultzatzen aritu behar dugu. Baina gero denak arron demokrata gara, demokrazia ez, goiti eta beiti, persona guzti berdina da. Behirezazu, kasu bat erren ditut, nik Grande Marlaska ondondoan behin kusia dut, Iruñeko hotel batean. Eta orduan karri ez zuen hemengo demokrata handi batek karri ez zuen Grande Marlaska hemen mai inguru bat egitera Iruñera. Eta dagoen hori orai gaurko gunean senatari da. Beti bazuen diskursoa etaren kontra, ezkerra bertzalearen kontra, morratua. Orai, Grande Marlaska torturatzaile bat saritu duenean, bertzaldera begira, zertako ez dute hori kalkulatzen. Grande Marlaskan, barne ministroa, torturatzaile bati dirua eta ohorea ematen, beren ministro plazatik, zer da hau? Nola onartzen aldugu hau? Eta hau, gobernu progresista daukagunean. Teoria, tortura babesten gobernuaren erditik. Zer da? Igual norbaitek errango dugu, zua beti izate salatzen ez, guk defendatu besterik ez gara egiten, baina erasotzaileak zuek ez dituze salatzen, zuek babestu egiten dituzu eta azkenean ere ez pazaitzu soberongi ikusten, eskapatu egiten zarete, baina ez dute hausart eta trebe hoi salatzeko eta gizarte honi aldaketa bat emateko. Batzuk erraten dute neutralidadea, injustizia egoeretan, konplizidadea dela, ez? Beste gauzatxo bat, Balduino, Belgikako erregea, pesazun oraino iristen direnagoen fasokeriek. Leopoldo zen, besua eta mozten zienak Afrikarreian minetan lanean ari ziren hoiei. Abortuaren legea zela Belgikan eta gehiengo bat zegoen parlamentuan. Baina erregea nola katolikoa den eta nola bekaturik ez duen egiten al eta abortua bekatu bat zen, dimititu egin zuen erregetzatik, parlamentuak onartu egin zuen legea,
erregea sinatu, erregearen berak ez, baina bere ordezkoa sinatu zuen lege hori, eta berriz ere erregetzara pastu zen. Nolabait ere beraren kontzientzia salbatzeko, pesazu ze astakeriak egin zituen erregetza ordu erdi betez. Utzi, beste norbaitek onartzeko lege hori, eta bueno, pues dena konten. Eta horrelako astakeriak egiten dire, demokrazia batean, demokrazia osoa omen da Belgikakoa, Eta begira zer gelkeriak egiten ditu, pesazu osoak ez direnak zer ez zuten egingo. Hortzen, Isabel Bigarrenaren heriotza, astindu bat, iritziak bi aldetatik, horrela ikusi ditugu Eskozian eta Irlandan irudiak, bueno, nolabait ere hildo ofizialak egiten bere isiltasun momentuak eta, baino herria bertzalde batetik, bertz iritzi batekin ere, kantatzen zuten futbol partida batzuetako ikuslegoak kantatzen zuen Lizzie is in the box, bertzen zuten, hori ez, Isabel kaxan dagoela, eta ikuspuntu kritiko batetik, Baino, zentsura hundiarekin, hori bai, ikusi zen Isabelen heriotzako eramaten zutenean kotxean eta agertzen bazen pertsonaren bat kritikoa, zerbait erraten, poliziak berehala hartzen zuela. Zein kasutan, historiako momentu garrantzitsu bat, berezi bat, hemen Isabel Bigarrenaren heriotzarekin eta horrek simbolizatzen duen guztiarekin. Patxi, gauza gehiago, aipatzen genuen, akontezimiento, egitate garrantzitsuak gertatzen ari direla, maila internazionalean, bat izan da Ukrainiako gatazka, eta bertze bat da, gero eta analista politiko gehiago gerraten dute, eta politikariek berak, udazken gogorra datorrela. Patxi, krisia dator? Zalantzarik gabe. Beti edo askotan hitz egiten dugu krisiaren inguruan, gero igual ez dugu gehiagik ikusten, baina nire ustut horreikoan ikeragarria heldu dela, eta zertaz, oso erresa. Hemen politikariek eta badute beti nolabait ere gogo bat gauzak nahasteko, hitz egiten dutenean edo gu zorabiatzeko zer eran nahi duten eta zer eran nahi ez duten tartean hor ez dakiten olako goibel bat sartu nahi dute ez, eta hemen ere horrelako zerbait. Begira, zuk aurten 4 irabazten baduzu, eta horiekin 3ko erosketa almena daukazun, hemen hau gastatzeko almena murriztu egiten bada, zu pobretu egiten zara, hor ez dago besterik. Zuk berduzu dirua da, eta bereiek nahasten dituzte goza, baina dirua da, eta zuk gastua duzuleik hainbeste gastatzeko duzunean, hainbeste erosten alduzu. Ez nire igotzen bada, baina zuk kobratzen duzu berdina, pues hori da gazpasten, eta hemen, azkeneko konbenioetan, pensioetan adibidez, bizitza igo da eguneko 6 aski eta guri eguneko 2. Eta orai ere badatu zerranez, eguneko 2 edo 3, baina erosalmena eguneko 8 igotzen da. Horrek zer nahi du, gero eta diru berdinarekin, gero eta askoz ere gutiago etxera karriko duzula, ez? Eta hori da gertakusten ari garena, eta hori da gertatuko dena kurso bukaeran. Eta, erran behar dugu jendea pobretu hipoteka dituztenak, ez zaitut duzer erraten ez. Eta horren ondorioak gogorrak, izango dira oso gogorra zeren, azken finean, jeitsi ez dieten denek izango dire, edo inoiz diete jaisten ez poliziei eta ez militarrei. Horiek beti mantentzen dute erosalmena beraien esku, horiek beti daude oso ongi babestuak. Horrengatik uste dut oso gogorrak izan daitezke, gero bertzaletek egin bertzi hipoteka, eta horbait zafraldik eragarriek hartzen direla, zerrengatik, zuk hainbeste urtez etxe bat edukitzen saiatu zarelek, momentu batean eta askoin zinatu duzulik gelditzen zara etxerik eta dirurik gabe. Hoi da sistema eta sistema honen markatzen duena, ez? Eta hoi oso kezkagarria dela uste dut, azken finean, hainbeste jende beren honetik, bere ahalmen guzietak pilatutako dirua irtenbide bat beren bizitzarako beharrezkoa den zerbait lortu behar zutenean, ikusten dute egunetik biragunera dena kendu egiten dietela, ez? Horregatik urte gogorra dela dirudi eta sinestu behar dugu ikusiz, aski duzu ni merkatura joaten aizkasik egunero, eta hor ikusten ditut, arana gaur goizean 9 eurotan ziren. Eta ja hoi ikaragarria da horrelako prezioak, ez? Eta horrelakoak ditugun gauzak. Eta urte gogorra izango dela dirudi. Horrengatik prest egon behar dugu sindikatuak, gizarte soziala denak,
borroka egiteko. Azken finean, bertze daukagun tresna bakarra horri aurre egiteko, gizarteak horri aurre egiteko duen tresna bakarra borroka da. Eta irabaziek denen artean hobeki banatu. Zeren eta hau dena gertatzen ari dela, baina bizitartean ikusten ditugu Banco Bilbao Bizkaia, Santander eta Iberdrola 3.000-4.000 milioi euro irabaziek dituztela, baina nola daiteke hainbertze pobrezia, nola daiteke jornalak puntu bat igotzeko almenik ez dela erratean aldute, nola erratean aldute, ikusiz, zen nolako etekina dituzten bertzealdetik. Eta gehien bada, gure politikarien koldarkeria. Zeren hor neurriak hartu behar dire, baina neurri zorrotzak. Eta hor zerkak igo behar dire, gehien bat asko irabazten duten hoiei. Eguneko 40 ez eguneko 75 behar bada. Zer inportzeko guri hoiek gutixo irabaztetare? Guk jateko balin badugu. Eta hor politikariek badirudi errespetatu nahi dutena da aberatzen eta egin ikeragarri, lotsagarri hoiek. Eta horregen moztu egin behar da. Eta bueno, orain arte, espalimezen horren inguruan hausnarketarik egin nahi, badirudi hasten dela, baina ez hasten politikariek hor aldaketa beraiek bultzatzen dutelakoz, baizik eta jendia mugitzen hasten delakoz, eta bueno, kalearen beldurrez daudelako. Patxi, zein uste duzu dela krisi horren gauza nagusia? Kapitalismoa. Hemen gizarte antolatua da, gutxi batzuk gero eta aberatsago izateko. Hoi da helburu nagusia, duketen helburu nagusia. Zer pasten da? Banatzerakoan, horko aberastasun eta gizarte antolatzerakoan, erabiltzen den filosofi bakarra da, nik alik eta gehien aberastu. Zuri alik eta gehien izorratuz. Hoi onartu egiten balin baduzu, pobrezia dator. Pobrezia dator gizartearentzat. Gutxi batzuk hor aberastuko dira, eta da gertatzen ari dena. Baina, bueno, pues da, Isabel hoi bezala, bumpa, aberats batzuk, edo diru publikoa, edo denena beharko luken aberastasuna, gutxi batzun eskutan utzi. Hoi aldatzen ez den biztartean, borroka beti berbere izango da. Guria defendatu, bizi irauteko, eta ondoan izango ditugu hor parasito batzuk, markatuko nahiko digutena, bizitza pobre bat, baina hor dago gakoa. Edo kapitalismoa, edo sozialismoa, besterik ez dago. Eta gainera beste eslogan bat ere badago, edo sozialismo edo barbarie. Edo nahi baduzuzuk giza talde, zorionzu, maitakor mantendu, orden behar duzu sozialismoa. Dirua, aberastasuna, denen artean banatu. Zeren, unek ere erreginari, Inglaterrako erreginari erten zitzaion maletetan dirua sartute arabiar zenbait herrialdetek ekartzen zuela bere etxera. Baina, hala ere Patxi, baten batek errango du 2008an bezala. Ja, baina eskezuek zuen gaitasunen gainetik bizizarete. Por encima de vuestras posibilidades. Hala, ikusten duzu, gu ere, klase ertainak, bizi izan gara gure aukeren gainetik nolabait ere, eta hau da horren kolpe bat, horren resaka bat, bestondo bat. Bizezu, zer nahi du gure almenen gainetik bizitu izan garela, uzten gaitutena bakarrik egiten dugu, zoritxarrez. Asko zer gehiago egin beharko genuelako, baina gu ez gara gure almenetik, beraiek bizi dire bere almenen gainetik. Pentsazu, hoi erteko ausardia balin badute, zen olako egoeran bizi dire beraiek. Gure posibilitate gainetik eta beraiek, beraiek non daude, zertarako daude, zertako dute aberastasun handioi, hainbeste. Aberastasunez ari garen gainera ari gara, munduan gutxi batzun dituzten aberastasuni buruz, zer nahi dut. Azken finean badago enpresari txiki bat edo badago langile berezi bat, lanean porrokatute, aurrera atratzen dela eta bertze baino gehiago. Baina hemen gizarte orokorrean bizi da alduen moduan, eta hemen gainera jende asko badago pobrezian bizi dena, eta horrendik ausartzen dire erratera, posibilitateen gainetik. Ez da egia, lehenengo gauza erraten digune da, ez da egia. Lehenengo gauza da, hainbeste jendek ezin du hilabetea bukatu. Hoi lehenengoa eta bigarrena, xume bizi direnak ere badute eskubide hoi.
baina azken finean guk behar duguna eta gizarte honek behar duena, gizarte hau serioa balin bada, da denei bizimodu duin bat eskaintzea. Gaur egiten ez dena. Baina zuetani, Patxi. Igual zuetani bizi barko ginen, pixka xumeago. Nik alabak haziak ditut, bilobak azten eitzen ari naiz. Seguro egiten algenuela oraindik gutiago, askoz ere gutiagorekin bizitzen alko ginen, lehengo gure gurasoak eta bizi ziren moduan. Ez dut erten ez, baina, eta ni ados egongo nintzateke horrekin, erabat gainera, ez du problemik hortan, baina orduan hau baino lehen egin behar dena da sozialismoa landu. Bertze gizarte bat landu, gizarte honetan non banaketa izango zen arazo nagusia edo hartu behar neurria, beharrezko neurria. Batzuek, bada ekonomilaria bat, ez duela erraten dela, aberastasunaren kontrakoa ez da pobrezia baizik eta banaketa. Exacto, bai, banaketa da problema. Eta bueno, pues erraten dute, gu askoz ere gutxiagorekin bizitu izan gara, askoz ere gutxiagorekin. Eta ziurtasun gutxiagorekin, eta hainbeste horrelako gauz. Nire etxean, lehenkoan ari nintzen, tresillo bat ez da ezagutu, ni aitetxe izan arteia kasik ez. Hainbeste gauz, horrelako bat. Besaulki handi bat, zerren nahi dut, aulkietan egoten ginen. Detailetxo bat bezala, zerren nahi dut, etxeak ere, minimoak zituzten. Gure etxean, ez zegoen libururik. Eta, hainbeste horrelako gauz, horiek dena gainditu ditugu, baina gaurko gizarteak gainera bizirauteko bere sisteman behar du, dirua mugitu behar du, eta saldu eta erosi eta hainbeste gauz egin behar dire. Guk erraten dugu, zertako liburuak erosi, liburutegi on bat balin baduzu, ez? Zertarako kotxeak erosi, autobusa bere moduan funtzionatzen balin badute. Erran dut, hainbeste gauz, igual ez dira, ez ziren beharko harrezkoak izan, baina ikusiz gizartea nola dagoen, gizartea nola bizi den, gizartea nola ibilki den, horiek beharrezkoak dira. Gaurko egunean, mobikorraren, ni 3 urte zegoen itzen Kanadan, etxera deitu telefonoz. Eta pentsatu ere, ez zegoen buruti pasten ere. Eta gaurko egunean, aizera egunero, norbait balin baduzu Kanadan edo estatu batuetan, egunean 3 urtean egiten duzu solas berarekin, inolako arazorik gabe, nahi dut, horiek kendu egin beharko zizkigun. Bueno, pues nik ez dut erten ez, horiek gabe bizitu izan gara. Baina arazoa da, horietik zerbait kentzen balin badugu denen artean banatzeko, ados, erabat ados, askoz ere gutxiagorekin bizitzen algara, horren sistema bera eroriko zen. Aipatzen izun, Patxi, bertzerik gabe, gero eta analista gehiago karraten dutelako, honek ere baduela krisi ekosozialetik, eta azkenean munduko materia primak, energiak eta materialak ere agortzen hasi dire, eta, karo, akaso ez da posible bizigaren bizi maila honekin eitzen segitzea, eta akaso ez da bakarrik aberatsak ze bizi maila duten, baizik eta hemen klase ertainek, igual ere, berplanteatu dute. Akaso joatea udaro Londresera oporretan, igual ez da zerbait posible den. Unek mugak ditu, eta hortik ari gara hartu, eta edozein egunez, muga hori gaindituko dugu eta mundu hau desegingo dugu. Eta hor gainera, abiadura hundian gertatzen ari da. Behezazu, ez da inolako unibertsitateko irakaslerik, baina behin suertatu nintzen, Orabideko Kortariko Bordan, dene dakigu nortu diren Kortariko Bordako gasnegile eta hainbeste sari lortu dituztenak. Berriki hain zuzen ere, Gazabalen gaztauberen saria uarterekin. Horiek, eta hor gizonak erten induen, bidezazu, hainbeste luberriak eta badituzte baserrin inguruan, eta erraten bidezazu hori denak urzizu, hoi edozein egunez misto bat hor norbaitek piztuko dut, igual dena desagertuko da hau. Eta gero kusten ituela nik aurtengo udako suteak, erten Kortarik ze arrazoia zuen hoi ertetzuelek, ez? Konturatzen zen berak, zenolako kalteak izan zitezken, eta zein errespetu gutxi genion inguruguruari, eta ez ginela kezkatzen,
Eta horri irten biderik bilatzen ez geniola, ez? Eta Gizarte bezala. berak ja sumatzen zuen... Berak argi zuen horrelako arazoaren bat sortuko zela, eta karo, ikusten baduzu bereien besarritik gainera zenolako arbol pila dagoen, pues, baina eta berak erran, ikusi eta erran eta salatu egiten zuen nola baitere, ez? Bueno, pues horrelako jende ez zeu kasu egiten, eta orai hasi dire konturatzen, abandonatu dituzten mendiak, bazterrak, errekak, orai horiek denak, nola baitere beraien zerga kobratzera heldu direla, eta, orai zerga ordaintzeko tresnarik ez, denak izorratu ditugu olako, ez? Bueno, pues horrelako gauzak urritzeteko itzekuko erreka ikustea, besterik ez dago, halako leku zoragarria, baina edozein momentutan ere, sute bat edo ez da zer izaten aldela, inolako errespeturik gabe bizigarrelako naturarekiko. Kortarikoak erraten zuen bezala, berak sumatzen zuen idorte hori, eta hemen gaude, orain 2022ko iraila honetan, esak bere gaitasunaren 100% dagoela, eta baztanen ikusi ditugu, belai horiak, segurazki sekulan ikusitako horitasun batekin, ez, idorte batekin. Esan, erranduzu, 100%, baina 4 aldiz gehiago gastatu dute aurrekontua zutena baino beraien astaputzeri bat egiteko, hau da, urtegia igotzeko, urtegia handitzeko, gastatu dute egunte 25 milioi euro ziren aurrikusiak egiteko, eta 4 aldiz gehiago gastatu dute, eta hemen ez da ezer pasten. Eta gero errein dute ez dagoela dirurik, gero errein dute gu geren almenen gainetik bizi izan garela, ez. Beraiek lapurreta mota bat egiten ari dire, eta hor jakin beharko genituzke zenbat komisio ilegal izan dire tartean horrelako astakeri bat egiteko. Patxi, aipatzen genuen, eta honekin itxiko dugu, luzatzen ari zaigulako. Historiako uda beroena izan dugu, aipatzen genuen, ez? Jesa edo aritzakungo errekak nola dauden, bazango belaiak, horiak. Hala ere, Patxi, honek ere badu irakurketa bat ikuspuntu, ekonomiko batetik. Badu honek zer ikusia, egitura ekonomikorekin, gure dinamika horiekin? Zalantzarik gabe, gizartea antolatua dago gutxi batzuen onerako, gutxi batzuk aberasteko, eta gehiengo absolutua aberasteko. Hau mantenduko den filosofia, hau mantenduko den biztartean ez dugu irten biderik. Gaurko egunean, gizarte honen kontra borrokatu nahi duenak eta gizarte honen aldaketa ekarriko gaituen gauza bakarra izango da revoluzio sozialista bat non bakotxak izango zuen bere bizitzarako nahiko dena, baina bertzei kenduko ez diena. Denen artean banatzen balin badugu eta hau posible da, lehen komunaletan egiten zen, herriko jende guzien artean banatzen ziren hainbertze, bazkak, belarrak, egurrak, denak banatzen ziren denen artean, segitu beharko genuke gauz horiek banatzen denen artean, denek izan dezagun. Azken finean, zertazuk behar duzu sortuko zara hainbertze diru izanik eta bertze bat sortzen da deusik gabe. Zer, nire guraso ez da izan egin zutela eta zer. Baina ni ez naiz nire gurasoen semea, ni naiz eta nik nire eskubidea ditut eta nik nire duintasuna mantentzeko minimo batzu behar ditut. Eta horretara pausoak eman behar ditut, bide horretan pausoak eman behar ditut. Eta hortzen daukago, bide luzea, baina edo hau, edo estion erraduten moduan, sozialismo o barbari, besterik ez dago. Jaio Herrerok erraten zuen bezala, mundu hau urratsez urrats defendatu beharko da. Patxi, hemen utziko dugu, gaurkoan analisi hau, izango dugu aukera, seguro beti Plaza Arraundi zurekin kontatzeko, hemen gutxira, gaur hemen utziko dugu, gaia mundana bat gelditu zaizkigu hor jorratu gabe, baina, hainbertze injustizia daude ez, Patxi, ez dela posible, dena ordu erdi batean lantzea. Betire guk simiko txiki batzuk egiten, hori zein de gure almena eta horiek egiten segituko dugu. Mil esker handiz, Patxi. Zuri. Eta bukatzeko ikusi ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Iruñeak emisio baxuen eremua definitzeari ekin dio airearen eta
zarataren kalitate neurgailuak, aparkaleku sentsoreak eta ibilgailuen forudunak ezarriz. Aurre ikuspenen arabera, Alde Zaharra izango da hiriko lehen emisioen eremua, gero beste auto batzuetara zabaltzeko. Iruñeko alkatea Portugalgo enbaxadorearekin bildu da Bertzealde. Eta, baitere, iraunkortasun eskolak 30 bat jarduera antolatzen ditu herritarrak klima aldaketaz eta ingurumenaren zaintzaz kontzientziatzeko. Paseoak, hitzaldiak, tailerrak eta ipuin kontalariak izango dira ingurumen hezkuntzako museoaren proposamenaren ardatz urteko azken hiruhilekoan. Eta udalak 20 ikastaro eskainiko ditu hiruhileko honetan, herritarren parte hartzearen, arloan partikularren eta elkarteen gaitasunak hobetzeko. Bihar asteartea hasiko da zentroan doan ematen diren eduki guztietan izena emateko epea. Eta Arrotxapeoko Atari Zaharreko guardia taldeak San Fermin 375 esperientzia zentroa hartuko du. Udalak zahar berritze lanen lizitazioa egin du, eraikinaren balio arkitektonikoa eta historikoa berreskuratzeko. Azkenik, bigarren zabalguneko HAPB-aren dokumentua jandaurrean jartzeko epea beste 2 hilabetez luzatuko da azaroaren 30 arte. Hirigintza gerentziak asteazkenean aztertuko du epearen luzapen hori, edukiaren eztabaidan parte hartzen laguntzeko. Hauxean izan da dena gaurkoz magazinean, mil esker horregoteagatik, eta bihar asteazkenean ere hemen egongo gara beti bezala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.